Unibertsitatera begira, aste honetan, Brexitaren deskonexioaren astearen honetan, zalantza batzuk argitzeko ahalegina egingo dugulako. Atzo, Euskal Herritar batekin hitz egin nuen, baina Erresuma Batukoa den jaiotzez, Erresuma Batukoa den Euskal Herritar batekin, gaur berriz, unibertsitatera begira jarriko gara, eta datozen egunetan ere, bai jorratuko dugu gaia. Unibertsitatea beraz, eta Erasmus bekak esaterako, edo ikerketa, edo praktiketako kontratuak, hemendik aurrera, ze gertatuko da hoiekin guztiekin? Argi dago arlo akademikoan ere eragin nabarmena izango duela, Euskal Unibertsitatean, esaterako 2000 ikasle egiten dituzterako atzerrian ikasketak, eta haietariko batzuk Erresuma Batuan. Esaterako Euskal Herriko Unibertsitatean 47 lagun ikasle daude Erresuma Batuan Erasmus beka batekin, eta aldiz handik hona etortzen direnak 15 bat dira gutxi gora bera. Ez da beraz, jenderik gehien joatenen, ikaslerik gehien joaten den leku Erresuma Batua, baina bada, 50 bueltan urtero hartzen dituen leku bat ikasleak. Marta Barandiaran, Euskal Herriko Unibertsitateko koordinazio eta nazioarteko harremanen errektore ordea da. Barandiaran, Andrea, egunon. Egunon. Eta zuek honen aurrean, protokolo bereziren bat jarri duzue etor litekenaren aurrean, edo zer egingo duzue datozen hilabeteetan? Bueno, egian esan da Euskal Herriko Unibertsitatean ez gaude oso kezkatuta gaia honengatik. Egia da, prozesua hain luzea izan denez, une batean gogoratzen baduzue, ematen zuen akordiorek gabeko ertera emango zela. Eta orduan, momentu horretan bai Europar Batasunak bai atera zuela kontingentzia plan bat. Baina hori ja ez dago indarrean. Momentu honetan negoziaketa prozesu baten barruan daude, eta gu ez gaude batere kezkatuta. Bi egoera eman aldira, adibidez mugikortasunari dagokionez. Lehenengoa da ezer ez gertatzea, eta Erasmus programaren barruan jarraitzea, Erresuma Batua, eta bigarrena da Erasmus programatik kanpo geratzea, baina kasu honetan gure ikasleak sartuko genituen beste mugikortasun programa batean, deitzen dena beste norako batzuk. Adibidez, programa horren bidez bidaltzen ditugu gure ikasleak Estatu Batuetara, edo Kanadara, edo Koreara, eta beka bat ere jasotzen dute kasu honetan Eusko Jaurlaritzakoa. Horregatik, ondorioak ez dira nabarituko, gure ikasleek ez dituzte nabarituko. Eta ikerketari dagokionez... Esan nahi nuen, ikerketara orain joko dugu, baina esan nahi nuen, edozein kasutan, Erasmus beka bat izateko ere, Erasmus programan egoteko ere, ez du esan nahi, herrialde batek Europar Batasunaren baitakoa izan behar duenik, badira beste adibide batzuk ere, kanpoko herrialdeak, Europar Batasunez kanpoko herrialdeak, eta Erasmus bekak ematen direnak, ez? Edozein kasutan, Erresuma Batuak heldu zaioke, ari horri ere. Bai, hori gertatzen da, adibidez, Turkia, Serbia, Islandia edo Noruegaren kasuan. Hori aukera bat da, hori izango zen aukerariko berena. Baina naiz eta hori ez gertatu, ondorioak ez ziren bat ere larriak izango gure ikasleentzat. Eta ikerketari dagokionez, hori agian epe luzeagoan egiten delako, eta programak ere, ez dakit ez direlako urtebetekoa izango, agian urtean nitzetakoak eta beste eskaera batzuk eta izango dituztelako, ze gertatuko da? Bueno, momentu honetan indarrean dagoen programa, Horizon 2020, indarrean egongo da abenduaren 31 arte. Eta Erresuma Batua barruan egongo da data horretara arte, bai. Gero ikusi beharko da, baina edozein kasutan arazoak Erresuma Batuko ikerlariek izango dituzte. Europako finantzaketa lortuko ez dutelako, baina gure ikerlariek jasoko dute jasotzen, eta ez dute inolako arazorik izango horko ikerlariekin lan egiteko. Orduan, kasu horretan ardura ez da gurea, haiena da. Esaten duzu, 2021 bateko urtarrilaren batetik aurrera, gauzak, zenbait esparrutan, bai aldatuko dira, esan didazu kezkarik ez daukazuela, baina aldaketa hori etorri badatorrela. Eta horren aurrean zuek zer egingo duzu 11 hilabete hauetan? Batez ere itxaron beharko dugu ikusi arte zer gertatuko den, eta ja Eusko Jaurlaritzarekin hitz egin dugu, eta haiek erakutsi digute prest daudela gure ikasleak laguntzeko, laguntza ekonomiko bat emateko Erresuma Batura joateko, Erasmus beka desagertzen denean, orduan ja dana prest daukagu zentzu horretan. Itxaron beharko dugu ikusi arte zer gertatzen den, baina esan dudan bezala ez gaude kezkatuta. Marta Barandiaran, lasaitasunerako dei honekin beraz utziko dugu, ez dela mundua eroniko badirudi unibertsitateren munduan ere Brexita tarteko izanagatik ere. Eskerrik asko beste bat arte.